Kafeko bikizek esatuzko guri. Kafeko bikizek, eta zeitzi kafeko? Kafe taberna auki genuen, eta esatuzkoen kafekuek. Nahi etxie batzartoki izen auki, kafekuek esatuzkoen. Horraz esatuzkoen gaitxue. Eta zein taberna zan hori ba? Etxien gaukena kafekuek, guk egun taberna, eta... Hemen, herrian bertan? Bertan, bizigarin lekoen, beko etxien, eta periodikoak, autobusan paketiek edartzen gendu zen, eta gero, gauken, telefono bakarra. Herriko telefonoa? Bakarra, inuko zekoen beste telefonoik. Eta gero, haitxek etxean, aguzil moduen, etxe taliar baten lan nahin, etxean udaletxeko enkarguek hartu, entregau, errazibuek horrau, eta horrela. Osea, gure etxe izan pizkat zentruen, eta telefonoarena zelan iseten zan? Zelan funtzionaten eban horreke? Bataran bateke deiren bat eukanean, zuek joaten zinien berari abizua emoten, edo... Jentia etorte zen, egina deitu bi banak etorte ziren, eta etxain, guk deitu genuen, ametik zentralilatik ondarro gure. Eta ondarro gipintzozko zen, Bilboaz, edo Donostiaz, edo Durangoaz, edo herriaz. Etxainen berrezete zen, 5 minutu, 10 minutu, ordu erdi igual, ondarron arabera. Eta gero etorri ziren, abono hauek ipini ziren, 7 telefono gero berandu hau, eta ziren, lehenengo numero uste zela udaletxie, numero bakarra, bigarrena Guillermo Urresti denda bat zeuena, hirugarrena zan Madariaga, laugarrena Maitena Sarda Fabrikie, 5 Zentrala, 6 Anastasio Espila, 7 Manufakturas Kalbo, gero izan zen. Eta jentie, abizuek gote zen igual, kalboneko eta taliarra zenken igual 50 horrelu dugu zen, eta inoz etorte zen, abizu de konferentzia esate zen. Eta no, etorre bihar dugu, azaldeko lauretan, eta etorte zen etxeitzen, Barcelonati deitzu zelako, taliarreko pedidu bat ero, eta bestena, etxe guzti eta barrakaduk entregetan ibiltze ginen, etxek etxe.